Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 1989 uztailean agertu zen ariketa bat. Esaten digute dauzkagula, bi karga, lehenengoa da 20 bideramar ber minus 19 kulon, beraz positiboa, eta bestea minus 12 bideramar ber minus 19 negatiboa. Bien arteko distantzia 5 centimetro. Eta esaten digute elektroi bat karga bien artean askatzen dugula. Karga negatibotik sentimetro batera. Vale, lerro bakoitza sentimetro bat izatekotan, hemen eskatuko nuke gure elektroia. Vale, elektroia karga negatiboa du, beraz, karga negatiboa saiatuko da urruntzen eta karga positiboa saiatuko da gerturatzen. Beraz, argineko argi dago elektroia norabide eta noranzko honetan mugituko dela. Baina momentu hemen dago. Askatzen du, beraz, momentu honetan bere abiadura 0 izango da eta hasiko da mugitzen, eta galdera da, zein izango da bere abiadura karga positibotik zentimetro batera aurkitzen denean. Hau da, hemen daukagunean elektroia zenbateko abiadura lortu duen. Noski baietz, energia mekanikoaren kontserbazioarekin lortuko dugu, ze hemen energia potentzial bat dauka, hemen beste energia potentzial bat, hor aldatzen energia potentziala izango da zenbat aldatu den energia zinetikoa. Eta azkenik esaten digu, zenbateko balioa dauka elektroiaren gainean, puntu horretan eragiten duten indarrak. Begiratu beharko dugu hemen dagoenean karga honek zein indarra eragiten dion, eta beste karga honek zein indarra eragiten dion, eta gero, karga horiek batu beharko ditugu. Hasiko gara A atalarekin. Energia mekanikoaren kontserbazioarekin argi daukaguna da elektroiak A puntuan daukan energia mekanikoa eta elektroiak B puntuan izango duen energia mekanikoa berdinak izango direla. Beraz, kalkulatuko dugu A puntuan zenbateko den energia mekanikoa eta berdina B puntuarekin. Garatzen dugunean, energia zinetikoa eta potentziala A puntuan, energia mekanikoa A puntuan izango dira. Esaten digute, askatzen dugula geldiunetik, horrek esan nahi du, hemen A puntuan abiadura 0 izango dela, eta horretaz energia zinetikoa 0. Energia potentziala kalkulatuko dugu bera adierazpenarekin, eta hau da lortu nahi duguna, jarriko dugu hemen gorriz, jakiteko hau dela lortu nahi duguna, eta printzipioz, bai hau eta bai hau kalkulatu balditugu dauzkagun datuekin. Ohartu behar gara gauza batetaz, bale? Kalkulatu nahi dugunean energia potentziala A puntuan, karga honek emango dio energia potentzial bat, eta beste karga honek emango dio beste potentzial bat. Beraz, energia potentziala A puntuan izango da hau gehi hau, batu beharko ditugu. Izango da, energia potentziala A puntuan lehenengo kargak emandakoa, gehi energia potentziala A puntuan bigarren kargak emandakoa. Garatzen dugunean hau, energia potentziala A puntuan lehenengo kargak emonda izango da. Energia potentzialen adierazpena, lehenengo kargak sortzen du energia potentzial hori, eta distantzia izango da Q bat puntutik A puntura, 4 centimetro. Eta hau da, justo, jarriko dut, hau guztia da hemen daukaguna. Berdina egiten badugu, bigarren kargarekin hau hartzen zaigu, aldatzen diren gauza dira Q bat dela hau, Q2 dela hau, eta baita ere distantziak. Ez delako berdina A punturako distantzia Q batetik izango direla 4 centimetro, edo distantzia bigarren kargatik A distantziara izango dela zentimetro bat. Behin hau daukagunean, egingo ditugu eragiketak. Kalkulak egiterakoan, honek ematen digu hau, eta honek ematen digu hau. Nola bia daukaten berretzaile berdina, zuzenean batuketa daukasunetan kenketa egin dezakegu, 17,28 ken 7,2 ematen du 10,08 bideramar per minus 26. Beraz, ja kalkulatu dugu energia potentziala A puntuan. Egingo dugu berdina kalkulatzeko energia potentziala B puntuan. Eta kalkula hau da berdina, baina B puntuarekin. Batu behar dugu B puntuan lehenengo kargak eragindako energia potentziala, eta bigarrenak eragindakoak kasunetan elektroia puntu honetan daukagu. Hauek dira adierazpenak, datuak sartzen ditugu, kontuz distantziak aldatu direla aurrekoarekin konparatuz, goiko guztia berdin jarraitzen du, hauek dira lortzen ditugunak, eta hau da gure energia potentziala B puntuan. Hasierako formulatik abiatuz, egin duguna da hau askatu dugu hau bestaldera pasatuz, hau bestaldera pasatuz, beraz daukagu energia potentziala A ken energia potentziala B, berdin hau. Hau da hemen agertzen dela. Energia potentziala A hemen kalkulatu dugu, energia potentziala B kontuz negatiboarekin doala, beraz hemen garatzen zaigu positibo bezala, hau da energia potentziala A ken energia potentziala B. Batuketa bat denez eta biek daukatenez berreketa berdina, egin dezaket hau gehi hau, eta hau ematen digu bideramar ber minus 26. Beraz dakigu, bat zati bi bider masa bider UV karratura izango dela hemen daukaguna, eta hau zuzenare da hemen agertzen dena.
nola lortu nahi dugun abiadura B puntuan, orduan masa pasatzen dut zatitzen, bai, eta bat zati bi bezaldera pasaterakoan bi bihurtzen da. Eta azkenik errokarratu egin beharko dugu. Hemen agertzen den masa izango da gure partikularen masa, kasu honetan elektroia da. Ariketak ez digu emoten zein den elektroiaren masa, baina bilatu ezakezu erraz interneten. Nik uste dut horrelako ariketa batean eman beharko zigutela. Bestela, igual agian buruzik hasi beharko dugu. Elektroiaren masa oso txikia da, 9,1 bidramar ber minus 31. Beraz, masa honetan datu hori sartzen dugunean, hemen egin duguna da hau bider bi, hau ematen digu, zatiketa egiterakoan lortzen dugu 7,63 bidramar ber bost, errokarratu egiterakoan lortzen dugu elektroiak B puntuan izango duen abiadura posizio aldaketa honengatik izango dela 871,78 metro segunduko. Orain B atalarekin joango gara. B atalak esaten digu kalkulatzeko elektroiaren gainean beste bikarrek sortutako indar elektrostatikoa. Vale? Indar elektrostatikoaren adierazpena hurrengoa da. Vale, kalkulatzeko hauek zailak direnean eta ematen dugutenean bidimentsio, kasu honetan lerro bakarrean da, beraz ez du merezi egitea alde batetik modula, beste alde batetik vektore unitarioa eta gero biderkatzea. Horrelako lerro errez bat daukagunean, gauratu behar duguna da, karga positiboa hau izango da, eta hau da karga negatiboa, beraz, karga positiboa saiatuko da erakartzen gorputza, beraz, norabide eta noranzko horretan egingo dio. Bestaldetik, karga negatibo honek saiatuko da, karga negatibo hau alderatzen, urruntzen, beraz, honen indarra, baita ere, norabide eta noranzko hori izango du. Onartzen badugu, hau dela isa ardatza, bai, hau dela isa ardatza, eta hau da isa ardatzaren noranzko positiboa, bai, vektore unitaria I izan da, nola biak eskerrera doazten, esango duguna izango da, bere norabide eta noranzko izango dela minus I. I eskuinera bada, minus I eskerrera. Vale, jarri dugu minus I, bi aldeetan, eta horrela geratzen zaigu. Gauza oso garrantzitsu bat, behitu. Karga hau, Q bat izango da positiboa, eta Q izango da negatiboa, beraz, positiboa bider negatiboa emango du negatiboa. Zein da arazoa? Gu ja kontuan hartu dugula negatibo hori hemen. Zen norabietan noranzkoa jartzerakoan ja hemengo karga begiratu gabe ja bagenekien eskerra eta eskerra izango zirela. Beraz, prozesua egiten baduzue, gezitxoak marrastarena, gero hemen karga jartzerakoan ez duzue jarri behar kargaren zenbaki negatiboa. Zein da beste aukera? Ahaztea, hau ez egitea buruz, jartzea kargak dagozkion zeinuarekin, eta aterako zaizua azkenean negatibo hori. Vale? Modu ezberdinetan egin daiteke, baina ulertzeko. Egingo duguna beraz da, nola ja minusi jarri dudan, hemen bere balea absolutekin. Positiboa kontuan hartu arte. Igual zuentzat hau zailegia dirudi, txorakeri bat da, baina, bakoitzak egin dezala, nahi duen bezala. Esan bezala, karrak sartzen ditugu, baita ere K, behan jartzen dugu R bat distantzia, nola B puntuan gauden R bat izango da sentimetro bat, baina gero karratura egin behar da, berdina. K jartzen dugu, Q2, elektroiaren karga, berdin orain distantzia mendira betik la ara 4 sentimetro, karratura egiten dugu, honek ematen dugu, hau egiterakoan ematen dugu hau, eta hau egiterakoan ematen dugu hau. Nola dauzkagun berretzaile berdinak, 28,8 hau ematen digu, notazio zientifikoa aldatzen, nola indarra den newtonetan, eta hau da indar elektrikoa. Esan dudana, beste norbaitek nahi du egin alde batetik moduluak, beste alde batetik norabide vektoreak ederto, baina kontuan izan mesedez, gertatuko dena da, nola beti hasi bargaren neurtzen kargatik posiziora arte, hemen, lehenago kargaren kasuan, hau izango da R bat, eta bigarren kasuan, hau izango da R2. Beraz, hementik jartzen dizuet beste moduan egin baduzue, R bat izan behar dela bat 0, baina R2 txapela izan behar dela minus bat 0. Horrela egin baduzue, peintzat zue jakiteko. Hau da negatiboa, baina nola bikarrak negatiboa diren, azkenean guztia berdin ematen du, baina beste moduan egin baduzue, peintzat jakiteko hau direla vektore unitarioak.